Aztak lanean jarraituko du auzoak guztientzako leku segurua izan dadin. Baina azpimarratu nahi dugu hau mundu guztiaren ardura dela. Jendarte osoaren erantzunkizuna da beste gizarte eredu baten alde egitea. Libre izan gaitezkeen beste jai eta auzo eredu baten alde. Erasoen aurrea, autodefentsa transfeminista! Gora lezarra feminista! Gora borroka feminista! Gora! Erasoa, zein edozein eraso, onartzen ez dugula adierazi nahi dugu. Horrelako gertaerek ez baitute kabidarik, ez alde zaharrean, ez inon. Indarkeria matxista hor hori aurre egin!